plataforma edo bed hau orekatzeko simpleena eta noizbenka egin behar dana hemen dago. Simpleena, gero dago bat konplexoagoa dana, baina bueno, sartzen zarete hemen, motion, level bed, eta bera azten da ja, bere erreferentzia puntuak hartzen, eta orekatzen, edo digitalki orekatzen. Puntuak hartzen dituen erreferentzien hasiko da orain hemen, hainbat puntuetan neurriak hartzen edo abertze orekan dagoen, baina gero, noizbehinka egin beharko da oreka, nivelatu hau, baina analogikoki hemen dauzkan gurpiltxoekin, baina hori beste modu bat da. Hau da, sarriago egiteko. Noizbehinka, ajustatzeko berak digitalki edo ez dakit esan, bai, digitalki.